Arratsaldeon Euskal Herria eta Kaixo. ongi etorri txorienera. Ja, ostirala, astebukaera usaia daukagu gure giroan. Eta badakizue, guk hemen ostiraletan zer ekartzen dizuegon, ez, Armintz? Bideo, famatuen bideoa gaurkoan. Bai, beti, Euskal Herriko famatuei, edo zein, zuen bideoak ere balio du, karri, bidali, zen nahi duzuen prestatzea, eta gaurkoan irratira joan gara. Irratiko norbait daukagu telebistaren o pantailaren bestaldean, eta ea zer eskatzen diguten neska jatorronek. Ikus dezagun. Kaixo ekipo, zer moduz, Zoizader Maio naiz, eta niretzat oso berezia den plater bat proposatu nahi dizuet. Migas de pastor, bai, ogi apurrak. Nire familia Urzainkitik dator, Nafarrako Pirineoetatik, eta aitona hartzaia zenez transumantzia egin behar zuen, eta transumantzia horretan plater bakarra hori zan, migas de pastor. Gero gurekin, familiarekin, elkartzen ginenean beti egiten zizkigun. Beraz, hortxe uzten dizuet nire proposamena, hortxe usatzen dizuet. Ea mokadutxo baten bitartez, berriz ere, nire aitonarekin biltzeko aukera dudan, beraz, zuen esku. Agur! Hoizeder, egia esan, erronka zaila, egia txorienen dagoeneko, uste dut, hau izango zela, laugarren aldia egiten ditugula Artzai-Ogi mamiak, eta horrengoan ere ezberdinen dut, Iker Bizetekin ezberdinen genuen, Aritzekin beste modu batera, eta horrengoan ere erabaki dut pupurri bat egitea. Pupurri bat egin, hemen lehen pili egon zanean txorien aurkezten, Mikel Odriozola etorri zen, sukaldaria hundian, nirekin xuberoa jatetxean lanean egon zela, eta honek dauka Lizazon orgi jatetxea, eta berak egiten ditu, eta txorienen egin zituen, eta nik bere errezetatik tiraka zentzu pixka badauka, hola ningo ditut, pixka danetik eraman gautena, lehenko astea ostiralean ingen duen, salda veganoa, eta gaurkoan kontrakoa. Justo kontrakoa, txerrian atal guztia botako izkiogu, gero suposatu da hartzaile gero perretxiko batzuk gero izango zituztela, perretxiko lehor batzuk botako izkiogu, tomate saltza pixka bat, piper txorizero haragia, eta nola ez, ogi mamiak eramango ditu, eta hau izango da nere eskaintza, nola teatzen zaigun, Armintz, zurea zein da? Nere eskaintza izango da, noski ogi mamiak ere egingo ditut, zure atxonari, gogorarazteko, antzekoak ateratzen zaizkidan, baina nik egingo detena izango da ikutxu fresko bat emango diotzegia da, koipe asko daukela, nahiko pixutxua da plater bat dala, eta hor balantza bat lortzeko egingo detena da, sagarrarekin, eztiarekin, mendarekin, balantzatxo bat aurkitu, eta ogi mami nahiko fresko batzuk, prestatuko ditut. Oso, no? Lagunak horti da, gure gaurko erzetak ogia osagai nagusi bezala, eta gu ogia horrela prestatuko du. Urdaia laukitz txikietan moztu eta sartagin batean olio tanta batekin urtzen jarriko du. Bien bitartean txorixoa, irugiarra eta urdaia azpikoa laukitxotan moztu eta hauek ere sartaginera. Tipula eta baratxuria txikitu eta barrura ere. Jarraian perretxikoak txikituko ditugu, sartaia gehitu, piper txorizero haragia, tomate saltza eta piperra beratzeko ura gehitu eta 10 minutuz irakiten izango du. Bien bitartean ogia mamurtu ingo dugu eta gero sartaginera botako dugu. Hasieran umeldu ingo zaigu, baina gero pixkanaka lehortzen joango da, frijitzen, eta ogia txigortuta daukagunean, arrautza frijitu batzuekin zerbitzatu. Nik ogi mamian jandituenean, arrautza frijitua ez dute izan, baina batzuk aukera moduan jartzen dute, eta ni suposatzen du beraiek, zeukatena botako zutela lapiko batera, eta ez zirela ibiltzen, hau healthia dan ero ez. Hangoian, hotza, ero nekea lan egiten duen pertsona, jatea behar du, kaloria behar ditu, eta eskuraz izango zuten, txoixua, irugiarra, urdaia olako gauzak. Energia behar zuten, kaloria behar zuten, eta errazea izateko, konserbatzeko gauzak, oskaiurik eta behar ez zutenak, orduan hemen daukaguna denak, egia zan, ez du behar oskaiurik, bertan gorda izan alditu egunetan, eta ni hasiko naiz urdaiarekin. Urdaia, ingo duguna laukitxotan moztu, jende ingo diote ipurdia, eta hau urtzen jarriko du oliba olio tanta batekin. Eta tanta bat esaten dut, ze berez ia ez du behar,
baina, bueno, oliba hori ere izango zuten, eta ni oliba gabe ez dakit koziatzen. Eta hau izango da, bueno, gero, hontan jungo da, gantz honetan frigitzen gainerako osai guztiak. Egia, kasu honetan, berezitasun hori izango lukela, errezeta honek perretxikoak, ezta? Horrek ematen dio ikutxu berezia, eta normalean perretxikoak basatiak balin badira behintzat, nondik datoz? Basotikan, ezta? Eta egia da, basoak ematen dizkigula, aukera pilo bat, elikagai pilo batekin. Oso aberatsak dira, igual ez gara gelditu pentsatzen pixka bat, baina bertan aurkitu ditzazkegun, elikagai ezberdinak, oso ugariak dira. Adibidez, badaude fruita eta fruituak hemengo basoetan izan lehizkenak, adibidez gaztainak, intxaurrak, ezkurrak, pagoak ere ematen ditu fruitu batzuk ez direla hainbeste kontsumitzen, baraino ere ematen ditu, ondoren perretxikoak eta ontxoak ere ematen dizkigute, noski perretxikoak asko ezagutzen ditugu, xixaoriak, gibel urdinak, ontxo ezberdinak, perretxikoa pilo bat ematen dizkigute, zer gehiago basafruituak ere. Basafruituak ere lortu ditzazkegu, hau da, matxustak, lortu ditzazkegu abiak, sagar basatiak ere, badaude sagar txiki batzuk oso azidoak direnak eta, fruita ezberdin asko lor ditzazkegu bertatikan, eta, landare eta belar ugari, eta horretaz gain ere beste produktu batzuk eta horrela badaude adibidez, zan lekena eztia. Eztia ere basoetan eta horrela lantzen da, erlezaintza egiten da bertan, beraz, produktu pilo bat, eskaintza pilo bat, eta gure basorik gabe, produktu hauek lortu ezingo genituzkenak, ez da? Beraz, oso garrantzitsua gure basoak ondo zaintzea eta errespetatzea, ez da? Beraz... Eta hori bai jakin behar, ez? Eta horre, gaur egun zenbat, nik horre goratzen naiz lehen, osabakin dero juten ginenean, eta jende nagusiak zenbat ze jakinduria, eta, belar guztiak ni gaina osak asko kontrolatzen zituen, da, hau da ona honentzako, hau bestea honentzako, eta gero, zuk esan dako, ez? Nik ahabiak eta batzuk eta mugurdiak eta basatiak eta ezagutzen ditut, ni nire lagunekin jun izan naiz, eta ez dakite ahabian landarea zein da, eta ez da, honek ahabia dira, zuro. Eta, hemengo abiak esan ez daukate zekusirik, saltzen dituztenak. Nik jan izan ditudan abiak hor alpetan gaina pila badaude eta gozada gorantza junta. Ni, urko gehiago makurtu beharko zan, da landare txikitsua, baina niri eskura gatzen zaik. Ni hola juten ez, eta abiak jasotzen, noa. Segun ze altura daukazu, makurtu beharko zinen da hori. Baina abi horiek daztatzi ez daukate zekusirik gero dendan saltzen dituztenak. Ez que dakate kriston zapuria, adibidez nire gogoratzen nahi zoain, marrubietaz, ezta? Hemen badaude marrubi, basoko marrubi txikiak direnak eta horrela, eta, guri behintzat Tolosa inguruan eta horrela pilo bat azaltzen direnak, eta momentuan jaten dituzula kriston zapuria daukate, Osea, hain txikiak izan da, daukaten zapurearekin behintzat, ez dakate zer ikusirik, hain komertzialak diren beste marrubi batzuekin alderatuta adibidez. Guretzen, maiuki txikixak eta horrek hartzen zein belar bat, xotza, eta eroan batzen juten zein, prost, sartzen, eta eramaten zen da, zuretzako paria, tak. Hori, gero patxaran egiteko ere, badago hor, aranak eta, nik, Lerate aldean, hau da, Nafarroa inguruan hartu izan ditut, eta egiten duzuna, jakinezkero zein dan, zuhaitza hori, inberdezuna da jaso, sartu anis botila batian, eta anisa pasatzen daia, hortikan hilabete batzetara, patxarana egitea. Hori bai, sartzen diot normalian, igual kakao aleren bat, kafe aleren bat, kanela pixkatxa, bai? Nitxo? Kakaoa sartzen diot zen, etxean hori dago. Kakaoa dagoelako. Baserritarrek hau erabiltzen zuten bertan zutelako, eta nik etxean kakaoa dauketen, anisa egiteko, eta patxeran egiteko... Kafe aldeak ikusi izan dut, osaba botatzen zizkion, gure aitak botatzen zion kafia, patxarra botatzen zion, patxar txantxa bat, eta gero ze botatzen zeukan berikutua. Eta nire goratzen zen, gero txokoan geratzen ziren, eta osaba ezberdinak, eta bakotzakan kata egiten zuten. Nire izan patxaran salea zikula, baina, kata egiten zuten, bakotzak bere ikutu ezberdinakin, da, antxe biltzen ziren. Urdaia, ikusten zuen, txigortzen hasi da, pinporta hauek gero janingo ditugu, eta oin, txorixoa eta irugiarra ere, barrura eta hauek ere, hemen jungo dira frigitzen. Urrengua, urdaia azpikua. Eta bagoaz ja oinarri egiten
gure hartzai mami hauei, Ia, normalian, gure errezetan, parte nutrizional horretaz hitz egiten dugula askotan, gaurkoan egia esan, naiz pertsona positiboa eta saiatzen naiz alde positiboa aurkitzen guztiari, baina hemen nutrizioa eta zitzen barko banu, ze esan genezake da, algo... Armitz, koipeak kenduko diot, Garbi jarriko itxut, Ez que, a ver, proteína dauzkagu, hidrato dauzkagu, barazkia dauzkagu, tomate saltzarekin barazkia daukagu, barazki gehiago daukagu. Egia ez, baina nik naiz, pentsatzen dutena, jaten dugunean bakarrik ez dugu jaten nutrizio aldeko edo, hau da, bizirik jarraitzeko bakarrik baizik, eta batzutan, bazkarik, hau da, jatetxetara joaten garenean, edo etxean horrelako plater berezi bat prestatzen dugunean, dala, disfrutatzeko, isertzeko, lagunekin edo familian elkarbanatzeko eta momentu on bat pasatzeko, ezta? Ez dala bakarrik nutrizio aldetik. Bai, jo lagunean irratian entzunuen dietista bat esaten, dietak biziak entzen digutela. Erotu eskalera egin behar. Etori dietista batek esaten zuen, esaten zuen, jenti aldu dela puntu batera obsesio puntu batekin eta zaindu behar horrekin, dana da la txarra eta ez dala, gauzak ez dira txuriak, ez beltzak, hor tartean ere beste kolore batzuk badaudela, eta erotu bezkalera egin behar. Ze batzuk jartzen dira, erabat horre, oin dieta, eta zaindu, eta hau txarra da, eta hau ez, eta hau ezin da, eta txarra da, gaurren naizkun kirola itera. Tio, erotu ez gaitezen, Hori da. Gabrielak esaten du beti, jakin behar dala, zerekin gizein du nahi dezun. Beraz, hori kontuan hartuta guk kasu honetan erabaki dugu. Gaur erabaki dugu zerekin gizenduko dugun. Bai, gaurkoan ere. Gaurkoan ere. Bueno, nik hemen txerrik guztiak sartu izkiot. Hor dauzkadu denak dantzan. Eta oin, kipularri botako diot, 3-4 baratxuri atal. Eta hauek erregosten jungo eta ero jungo gara perretxikoekin. Kasuntan nik onjoak hartu ditut, onjo lehorrak. Ze onjoak lehorrak izango zituzten, eta onjo lehor hauek uretan beratu ditut. Eta ur hau erabiliko dut gero hidratatzeko, gure ogi mamurrak egiteko. Guazen pixka bat hobeto ezagutzera Oizeder Maio, ezta? Gaur bidali diguten famatu bideoa, eta berak lehengo urtean 2024an 10 urte pasa dira top gaztean saioan daramatzala. 10 urte dijoa bai Oian Begarekin elkarlanean, eta bera zizurkilua da, Tolosa ondoko herrikoa, eta kazetaria, esataria, Mondragonen ikasitakoa, gero Madrilera mugitu zen bere ikasketak burutzera, eta horretaz gain ere konkisean, asteazkenetan egoten zen debatian ere, ibili izan zen DJ moduan eta horrela, eta gaur egun konkiseko sare sozialeko edukiei laguntzen dio, eta hortxe dabil lanian, horren atzian, eta ezaguna, famatua, Euskal Herrian asko entzuten dena, larun batero goizeko 11:00 ordu batak artean top gaztean saioan dagoena. Ez que niri irratiak ez di sintonizatzen topo gaztea. Zuri ez? Bai, erro, eta karo, perrotan horretetik gora daukazut ez dituzten, ordanik bakarri, hori azte burutan mesa santu bat hori jartzen dit, hori Euskal Irratiak, eta holan, gure adineko gauzak entzute ikunik, Armitz, zein gaiu, gaztea ezin dut entzun. Ikusten eta hori azkenen denantzako dala, ez dala, gazteantzako dijoa bai pixka bat horta, baina bueno. Baratxuria botata, oin pertsikoak. Oso ondo, perratxikoak botako dituzu, baina, top gazteataz hitz egin dugu. Horrerekin bururatu zait orain beste joko bat, top ogiak zuretzako zein izango litzake? Egia da, ogi asko daudela, hemen bagetak, buru ogia, zopantzako erabiltzen den ogia, pillo bat, hau da, beltza, aziarekin, espelta, milaka ogi daude, zuk norbait, baten batera erabaki zenuke jateko horrela, zein da, zure top ogia? Niko inbertan, baserriko ogia hartzen dugu gure etxean beti, olako haundiak, aziduna gustatzen zaigu. Espeltzara eta holan hartu izan du, baina gehien bat integrala, ero aziduna hartzen du. Eta esate izu, guri hau bertan, justu hau hartu dut, itxura dauka berez,
hau egiteko buru handia kabezon, pan kabezon erabiltzen da, eta hau trainako okindegian egiten dute, eta oso antzekoa da. Berez, okina egin nion, gaina esan nion, Gabi, ingo diazu, kabezon, bai, badukat errezeta ja, behar dut eitea, 3 egun lehenago, egidazu, aste artean, eta ez da izan, abisatu idazu. Enion abisatu, eta gaur goizian, berez 3 eguneko behar du, gaur goizian erosi du gure okindegian, orduan, ni olako baserriko ogiak eta uste zaizkit olako. Hori da lan bat, beti pentsatu detena, ze osagai gutxirekin zenbat gauza egin daitezkeen eta ze goxuak. Hau da, irina, normalean ogi batek darama, irina ura eta gatza. Bai? Eta, kasua, batzutan legamia, hori itzain dugu, azia, baina oso osagai gutxirekin ateratzen da kriston produktua eta nola egiten duzun erabatia edo bestera, pilo bat aldatzen da, forma eta dana, eta artisau lan horren atzian dagoen benetazko lana eta horrela, benetan goroipatzeko da, Gaur egun zorionez Armintz, parkatu, ari dira, holan, hartzidura luzeak egiten egun batetik besterakoa, orantza, ama orea erabiltzen gure okinak, irin ekologikoekin eta lan egiten, eta, ogi onak, ogia, benetako ogia, berreskuratzen hasi da Euskal Herrian, eta egun batzuk irauten dituen eguna, ogia, hartu eta koizian erosi eta atzaldian jaterik ez da hona ogi horietakoak, txiklia mate dutela. Horpakizu ze gertatu da azke urte hauetan, 2019an eguneratu zen dekretu batian, etzen geratu oso argi zer esan nahi duen ogi artisauak. Orduan, industriak eta horrela egiten dutena da, artisau izena jarriz, ez dago oso argi lege hori nondik hartu, beraz, artisauek, benetazko artisauek, beraiek egiten dituztenak ogiak oso txikiak, beraien etxean eta horrela, noski, asarrea dute horrexegatik zehaizu. Zeri ari zara artisau deitzen, berez, denak dakigunen ez dala, ez da? Hau da, produkzioa handi bat balin badago horren atzean, edo ama orea erabili ez balin baduzu, edo erabili balin baduzu, igual oso gutxi erabili duzu, edo legamia erabili baduzu, eta gertatu dana da, hor dagoen legeri hori oso fina hartuta, trampa egitea oso erresa dala. Horrexegatikan igual aurkitzen dugu artisau hitza toki askoretan eta berre ez lukela, ez? Hori da. Horri egiten dute, azkenean, ez dakit, espelta ogia izateko, ez da zehaztuta euneko zenbat espelta izan behar duen. Baina da oso, kasu horretan da oso basua, euneko oso basua, orduan, noski, trampa hori egitea daukezu, erabiltzea daukezu, euneko oso basu hori, eta beste guztia, beste irin bat izan da, eta orduan, kasu horretan espelta deitzea, trampatxo horiek badaudela. Eta adibidez kasuan beltza jartze balin badu, hor bai, dagoen legeria da oso zehatza, oso finkoa, eta hor bai izan behar dula euneko irin beltza. Baina beste kasu guztietan galdu egiten da. Eta egia da Frantzia aldian, hau da, Ipar Euskal Herrian eta horrela, hor bai legeria zehatzagoa dela eta hobeto dagoela zehaztuta. Hor lana badago, eta denok ezagutzen ditugu gure, azkenean ogia erosi behar dut, badakit nire juten naiz, nire okina gana, badakit zelan egiten duen, eta gure herriko okina zeintzu diren ezagutzen ditugu ez, eta okina ez da labe bat daukatenan biztan eta ikuste dituzunan izoztutako ogiak sartzen, horrek ez. Okina dira, goizeko ordubietan orantzak ero hartu eta haiekin lantzen hasten direnak, eta horiek badira, ez bentsako gure okinak. Orduan, horrei erosi ogia. Eta jende asko gero esaten du, nire inguruan eta horrela, glutenak gaizki egiten diola eta horrela. Nik usten dut hori ere, daukala zer ikusia, ze ogi jaten dezunerakin, ezta? Ze hartzidura oso txikia balin badauka, gure gorputzari ere ez dio berdin egiten, hartzidura denbora luzez balin badago eginda. Eta hartzidura luzeago balin badute egia da, bertako proteinak eta azukreak hobeto transformatzen direla eta gorputzari hobeto egiten diotela, bestalde hartzidura motza baldin badaukate. Eta ordu normala da kasu askotan glutenak okerrago egitea gorputzari. Okerrago egiten dana da, ogia mamurtu freskoa danean. Hori kontuatu naiz, ni goizian ibili naiz hemen pixka mamurtzen, hemen daukagu
goizian ibili naizela, eta hemen, itzeiten naizen bitartean, pausu batzuk eman ditut armitz. Induana, pipertxorizerua haragia atara diet, errezeta pila batean ez da agertzen pipertxorizerua. Ni gustatzen zait eta suposatzen dut pipertxorizeroak ere izango zituztela. Bota diet, haragia, hidratatutan euskan ja, ordu batzutan, gero, bota dio tomate saltzapikoia da, ura, perretxikoen ondjoak beratzeko erabilitako ura, eta hau, hemen 10 minutu zer utziko du hemen irakiten. Da bien bitartean, esan dakoa. Ogia mamurtzen jongo naiz, hau, badakin nik saltzen dituztela saku erraldoiak, ogia mamurtuta ja, eta jenteak etxian eiteko. Baina, guk, denbora daukagunez pixkat. Eta hemen ureztatuko dituzu? Hemen sartuko ditut, ura bertan daukate eta bertan, bai, ingo dana da, ur hori gero lurrundu, eta pixkanaka ziran umeldu ingo da gure ogia, baina gero pixkanaka jungo da lehortzen eta gero txigortzen. Gero gorritu ingo da, eta hortuko dutuzte, hemen dauden zuku guztia hauek hartuko dituzte. Eta hartzidurataz hitzein dugu, baino pilo bat, kasu honetan, ogian hartzidurataz hitzein dugu, baino badaude hartzidura pilo bat betidanik izan direnak kontserbatzeko erabili izan danak hartzidurak, baino ere gaur egun erabiltzen dira tekstura aldatzen duelako, zapore asko aldatzen dalako, eta badaude liburu pilo bat fermentos izenekoak, non errezeta pilo bat azaltzen diran etxean egin daitezkeenak, eta egia da, ematen diotela kriston tekstura, zapore, bereziak, edozein elikagaiei, eta edozein produktu erabili daiteke, nik ikusi dut, adibidez, postre oso berezi bat egin zuena, Andoni Luis Adurizek mugaritzen. Andoni Luis Adurizek zerbait berezia, ez du sinisten. Hartzidurarekin ez da. Edozerekin da berezia. Oso berezia zena, eta kuriosa, ez nu inoiz dastatu, desgraziz, baino berak hartu zuen udare bat, eta jarri zion usten dut zala koji edo lebaduraren bat, eta utzi zuen hor ertzitzen denbora luzez, eta atera zitzaion kapa fin bat, pelikula fin bat gainetikan dana zuri-zuria, eta ustelduta egongo balitz bezalaxe, baino hartzituta. Nik usten dut ezberdintasuna dela hartzituta egotia edo ustelduta egotia kontrolatu egiten dezula. Hartziduran kontrolatzen dezu temperatura, kontrolatzen dezu zetasuna, eta kontrolatzen dezu zer gertatzen den produktu horretan. Usteltzeak esan nahi du ez dezula kontrolatzen temperatura gehiegi dagoela, usteldu egiten dela, eta horrez zein dezu ezer lortu, sortzen dana hor ez da jangarria. Baina, badaude liburu asko eta horrela, eta errezeta, eta gustatzen baldin zaizkizue behintzat, badakizue bilatu edo etxean egiteko aukera badagoela, Hor, pena bada, mugaritza aipatuta, ze pena, ez daukala, jatetxe guztia daukate zerbait beraien ikurra dela, eta esan dezagun, ia beraien kartatik ezin dutela kendu, jatetxe honak, aldatzen juten dira dena, baina mugaritzen hori ez dago. Mugaritzen dena aldatzen du beti, dana. Eta, pena, inoiz izan badu olako zerbait ikurra dela, ezingo duzuela probatu, ez bai duzu errezeta eskatzen. Hori Andonin errezeta bat eiteko, behar dituzu 25 osagai gutxiendik, edo 50 urte, eta pazientzia asko eta denbora asko. Gu pazientzia behar dugu hemen, ikusi duzu zetasuna nola, umeldu zaigun, oin hemen jun behar gara. Mugitzen denbora guztian, eta pixkanaka, ogia ez egotetik, lehortu ingo da, eta gero txigortzen jungo da hemen. Eta gero, behin ikusiko zuen nola askatzen jungo da, eta ogi guztia txigortuta eta aske daukagunean, agian arrautza fregituko dizkio, ero ez, ikusiko ointxe batoz. Nik ez da jente azetako juten den gimnasiora. Bai, ez da? Izerri eia askauta. 2 kiloko sartaia, burnizkoa, eta hemen eragietan, ez dakit, 10-15 minuta amazkit, eta alako batean, ez dakit ondo txigortuta daude, baina horrela geratuko direla argi daukat. Egia da, kosta iten dala, hasiera bustita dagoenean, pixka bat itxatxita gelditzen da zartailean, eta horre hon behar da, hor bueltaka, eta kosta ite zaio, gero ondo gorrituta gelditzea, ze inbertu ur guztia askatzen jun, eta jaurra askatzen dunen, ordun lehortuta gelditzen da, eta txigortzen da. Beraz, alako batian, kostata, baino...
gure ogi mamiak hemen, eta erabaki dugu arrautza fregitxoa baietz. Arrautzak ere izango zituzten, eta... egon geldi, baina zer da? Zer respeto falta da. Jarri behar dugu ez da? Eskudo moduan. Sukaldariak eskara erretzen. Bale. Sukaldariak eskara ia inoiz erretzen. Bueno. Earki. Hala, oin ni duda dukat, ogi mamiak jateko arrautzarekin ogia behar da. Claro, gure txian, beti jaten dugu arrautza ogiakin. Hartu, eta txof, eta horrekin lagundu da, sardeskarik eta ez dugu erabiltzen, baina hemen, ogia erabiltzea ez dakit, bitu, katz larri pixka dutako diot. Eta, bueno, Izeder, ez dakit hauek janda gero zura gaituna berrio gogora etorriko zaizun, baina ziur tripa beteko duzula. Guk ez dakit erretzen garen edo ez sukaldariok hemen, baina hau erre inbeharko deula gero, kirol pixka bat eginez, hoi seguru. Hau, gero jun bakizu hartaldia jaitxi hemen ezaten da moduan, edo ardixe batuta gero, eta bitu guk hartolara igo bitartien da hori, erreiten da. Erre, bale. Venga, eman, ni hemenik hasiko naiz, ogi mamia lehenkoak. Nei gorringoa usatzai pilo bat. Gelitu naiz ataliko berenak. Hone daukana da, ogi lerele asko eta lorolo ogila kutsillo. Gorringo guztitxo gandozu, tio. Ja, abisatu dizut? Ja, bai, abisatu dizut? Apurtu dana, apurtu iten da. Goixua. Guain ja nijoa beraka. Jandet gorringo guztia, guain tokatzez zuringoa. Zan beraka. Nik goi maian hau denbora guztian, hemen daukat txoitzua, urraia, irugiarra. Hau, bai, orain... Energia guztia, urrango errezetarako. Bai, oin, freskoak ingo dituzu, ez? Bai. Venga, freskoa. Bueno, nire ogi mamiak egiteko era oso errez batian eta denbora gutxi daukezuenean organizatzeko balioko luken ogi mami batzuk izango dira. Hori bai, esan dizuet lehen, era freskuan eta ikutsu berezi batekin izango da. Baina ikusi nola egiten den. Ogia zatitu, urarekin busti eta estalita utzi. Zartagi handi batean gorritu baratxuria, txorizoa eta irubiarra. Kendu haragiak eta utzi zukuak. Gantz horretan nahastu mamiak gorritu arte. Erantzi piperrautxa eta erantzi txorizoa eta irubiarra. Horrez gain, sagarra, eztia eta ozpina gehitu eta karamelatzen utzi. Nahastu ogi apurrekin, mahatxekin eta fruitu lehorrekin. Zerbitzatu bero, mendak finxeatuarekin eta limoiaren azal birrinduarekin. Beraz, nik egin deten errezeta honetan pentsatu dut denbora gutxi eta horrela daukadanean, kasu honetan bezalaxe eta dauzkatela 10 minutu ogi mamiak egiteko, nik ja prestatuta utzi dut aurretikan ogi mamiak egin detena da izan da uretan busti eta ondoren zartagian gorritu eta lehortu arte. Beraz, denbora gehien tardatzen dana ogi mamiak egiterako garaian, hauxe da, ordu nik hementxe ja prest dauzkat, egia da, ez daukala koipe guzti horren zaporea, baina era azkar baten egiteko eta organizatzeko balioko luke. Orain nahastuko ditut beste osagai guztiekin eta orain bai hartuko duela gorputz guztia. Horretarako hemen ingo detena izango da, lehen da bizi txorixoa moztu zatitan, gure irugiarra moztu zatitan eta gorritu zartagi batean. Ondoren ja gero mamiak bertan nahastuko ditut. Eta karamelizatu ingo dut eztia, ozpina eta gure sagar zatitxoak, kasu honetan Smith sagarrak direnak, hau da, pixka bat azidoak direnak, ikutsu fresko hori emateko. Eta koipeak tragatzen da, ez, holan azidoak lagundu egiten du, ez? Hori da, eske freskotasuna ematen dio, bai sagarrak, bai mendak, bai mahatxak, beste ikututxo bat ematen dio, eta horregatikan ingo detena da. Bi aldetan, hau da, ogi mamiak koipe guztiarekin zartagi handi batean eta bestetik karamelizatu bestian. Eta gero ja danak nahastu egingo ditut. Oso ondo, hartzai kontua dauzkagunez gaur, baina ez dakit, asteburu hontan izan direnero ordiziako hartzain eguna, eta gero uste dut beste bat Uharte Harakinen be hartzai egun egiten da,
hori apustu aldera, eta, bueno, Euskal Herrian, bueno, hartzantzak zorionez, oraindik, bueno, pentsatu nahi dut, osasun ona daukala, eta olako hartzai egunak eta antolatzen dira, eta jende hurbiltzen da olakotara, eta hurbildu bakarrik ez, olakotan, esate du, gero, han postuak eta egoten dira imatetan, eta gastu egin behar zaie, ze horri esker bizi dira, hemen oso politia eta folklorikoa da, ikustia ardiak eta hor zelaietan da mendian da ikustia, baina gero bertako gazta ez badu ekoizten, bertako produktuak ez baitugu erosten, da berai ez badigu erosten, alperrik gabiltza, ez? Eta hor, paper handia dauka Gomisteiko hartzai eskola, hor oinatin da ona, eta urtero, hor taldea oso handiak, 8 eta 13 lagun bitarte egoten dira, eta egiten dituzte, hor ikasten dutena da hartzai izatera, eta hor, danetari pasau dira, hartzaien seme alaba, beraien, beti ikasten dute etxean ikusitakoa, baina oraindik eta gehiago, ze azkenean, hor bakarrik erakusten dieta animaliak nola zaindu, gazta ezberdinak nola ekoiztu, eta ez da bidea bakarrik juten jente Euskal Herrikoa, gu horre izan ginen, otzailean izan ginen, Kanfranken, eta gero bueltan, Villanuati pasaba ginen, eta hor dago Osortikal gaztandegia. Oso aukera baldin badukazue, bertako gaztak eta aztatzeko, niko aldrebesara sartzeko bertara, Villanuara iristen nahi zatenean eskumatara dago lan, area deskanso, esaten da, irten bide bat, han sartu behar zaite, eta han dago gaztandegia, eta guk ezagutu genuen tipoa ikasi zuen hemen, oinatin ikasi zuen berak, eta egiten du gazta urdin bat, zoragarria dela. Deitzen dela queso azul de bunker. Bunkerreko gazta urdina. Bunker, zer esan dugu bunkerrekin? Formigale, horre Kanfranen, dago linea P, deitzen zena. Pirineotako linea, eta hori Frankok baizuen olako, ez da izeman milaka bunker jarri zituen, berak uste zuelako, bere diktadura izan zanean, Frantziatik etorriko zirela erasotzera, ez? Eta orduan Pirineo guztiak zeharkatzen du olako bunker linea bat. Eta horietako pila bat daude Kanfrankeko estazioan. Inguruan hori ikusten dara, basoan, iskutatuta basoan daude bunker pila bat. Horrelako bunker batean egin zuen berak froga, gazta urdin bat egitean egin zuen. Eta horrelako bunker batean ezetasun berezia dagoela eta egin zuen, eta bako zer, berak ez zuen, gertatu zitzaidan gauzarik okerrena gertatu zitzaidan. Zer gertatu zen? Lehengoa, froga egin zuena, zoragarria atea zitzaion. Ezakien berak zegati, baina ikusgarria danak dastatu zutena, ze ona, eta gero berriro saiatu eta gaizki. Berriro saiatu eta atera ez. Eta zergatik handa hori? Aldatu egiten da, ezetasuna aldatzen da barruan edo? Antza, suertatu zirodako Orion Saturnokin alineatua zegoela, eguraldia ezetasuna ero dena, urte horretan. Antana kontrolatzea zaila izango da, noski. Eta gero ja lortu du, lortu du orain ja, egiten du kamaran egiten du, izena dauka, bunkerreko gazta urdina, baina, 2008ko munduko gazta txapelketetan, bere gazta urdinak urrezko domine irabazi du, eta ordan mundu mailako gazta oso onak, eta ordan, Pirineotara juten badaldin bazaret, ero jaka ingurura eta euskaldunako itura handia daukagula, gerturatu zaitezte, ze oso, gaina, famili hartzandegi da, famili guztia izan dira hartzaia beti, eta oso gazta oso ona dauzkate, eta bertako produktuak ere dendatxo batean saltzen dituztera. Jendeak nola ematen dio buelta, gauza bat egiteko, gazta urdin bat egiteko, aizu, beti badaude nitxoak esaten dena, eta, ideia berriak, berrikuntza pilo bat, nik ero ardo bat ikusin dut ere, itxaso barruan uzten dituztela, hilabeteak eta Bizkaian daukago, itzen dugu, asko itzen duzue. Marketina, egia da esan dute presioak iten diola zerbait. Bururatu egin behar zaizu ez da? Nik egia esan ez ditut dastatu, baina esaten dute, ardo bera, horrein frogin zituzten, ez? Ardo bera, hartu ondu upategian normal, eta ardo hori urte berdinekua eta berdin egindakoa ondu itxaso azpian, eta ezberdina dira. Eta zapore aldetikan eta horrela, pixkat gatz gehiago bezala izango du gaztu? Presioa da, barruna ez da sartzen ezer. Horre kortsuak, hermetikoki itxite, kortsua badakizu eguneko un estira hermetikoa. Orduan, baina uste gehiago dela presioaren eragina. Presioak eragina egiten diola ardoari, presio horrek, eta hortik, batzuk esaten dute oso onak ateratzen direla. Dastatu egin behar, erik ez da egin, zuet dastatu baitu zuen idatzi, txoriene abildua itb.eus, eta kontatu ikuzu, dastatu zuen orko ardorik.
Nik hemen errezetarekin jarraitzen dut, beraz, esan dizueten bezala, Hemen pixkanaka nijoa nere sagarra, esmiza kasu honetan nahiko azidoa dana, ozpinarekin eta eztiarekin. Hor karamelizatzen nijoa pixkanaka eta bitartean hemen, koipe guztiak, hau da, irugiarra, txorixoa, bota diot ere pipermina eta bota diot baratxuria, eta orain bai, ja esan dizu dana, nire mamiak, ogi mamiak ja eginda ditudanak, indetena izan da, aurreko ogi, lehengo eguneko ogi bat hartu, uretan utzi, dena ondo busti, eta gero zartagian utzi erretzen, gorritzen, eta ja prest. Oraindik ez dago guztiz lehor, ze hementxe bukatuko dut dena ondo egitez. Vale? Orduan ikusten dezue, bi atal, bata, gure mamiak eta bitartean bestia karamelizatzen. Ikusten balen badezue bata edo bestia erringo zaizuela, banan. Lehen da bizi egin zazue ogi mamiak eta bestetikan aurreago egingo dezue hau. Guk hor jatetxetan, azkenean da, guk egin izan du behinero, risotoa, azkar aldera egiteko eskatzen dizuenen zerbitzariak egiten dena da arroza 10 minutu egosi, eta gero utzi egosita daukazula, erdi egosita, eta gero etortzen zanean eskatzen zutenean, ez egoteko 18 minutu, 15 minutu risoto hori egiten, ja aurreratuta zeneukan, gero salda pixka batekin jarri, irekin aldi bat 5 minutukoa, gero bota gazta eta gurina bukaeran, eta listo, risoto bat 6-7 minutuan egin da izaten zenuen. Honekin ere, jatetxean batek suposatzen dut, ogi mamiak izaten baditu, ez direla ibiliko erotzen hor egiten momentuan. Denbora behar dute, eta geroz eta kantidadea handiagoa bain baduzue, oraindik eta gehiago kostatzen du. Horrexegatik trukotxo hauek eta horrela oso ondo etortzen dira, ze igual batzuetan, aizu, bazkari badaukazu, ja prestaukazu, baina ez dezu nahi gelditu, goiz osoa igual, etxian lanean, aizu, lagunekin edo familiarekin edo atera bar balin badezu pote bat hartzea, aizu, ja zure ogi mamiak, ja pres balin baditzuzu lehen da bizi, ondoren ja jutea daukezu pote bat hartzea, eta gero momentu batean iristen zara, eta bukatu egiten duzu, osea, 10 minututan asko jota, ja prest. Eta familiarekin hain ondo ez basara ematen, esan ez, honek lan asko dauka, segi zue poteoa, ni geratuko naizela, sakrifikatuko naiz ni, eta juntza itezte zuen nire koinatu maitearekin, pote batzuk hartzen, ni ogi mamiak bere lana duka, eta hemen geratuko naiz, ni bakarrik hau itxigortzen ondo, lasai, ez da presai. Oso ondo. Ikusten dezue, ni ja honei bi pare bat buelta eman dizkiot, ja, prest daukat, eta egingo detena izango da orain sartu. Bol batian, ze dana hementxe nastuko dut. Bol honetan nastuko dut. Horrexe dena barrua, gero. Hemendikan, honekin prest. Hemen dauzkadan sagar hauek, ja, nahiko karamelizatuko zaizkit, karamelizatuko nahi balen baditxezue, azukre pixka bat gehiago bota, edo pixka bat denbora gehiagoz utzi, baina nahi gustatzen zait, gero jaterako garaian pixka bat kozka egitea, ez da, ze denbora asko uste balen badizue egozten, konpota egiten da, eta ez da ez nahi hori. Nahi dut, sagar zati horiek, nabaritzea gerago. Zeia gure ogi mamiak ez dutela hainbesteko tekstura ahoan, eta sagarrak ematen diona, da tekstura hori oso ondo etortzen zaitela, eta freskotasuna noski. Hemen armez guk askotan hitz egitea olako plater bakarra egiten dugunean, hemen danet izartzen dugu, ez? Arroza eta gero proteina bat, eta dana batian daukau. Guk hemen ointzi izango ginen, sarrerako eta postria batian. Dana batia. Batian dana, ez? Gure fruta pieza barruan dago, plater bakarra. Oso ondo. Ondoren, gauza gehiago dauzket. Hemen dauketena izango da almendra txigortua, bale? Zati txikitan banatuta, eta honek ere emango dio izango da beste tekstura bat ere ahoan. Osea, honek dauzke tekstura, zapore, osberdin asko. Matxa? Matxa ingo detena izango da, erditikan bananduko ditut, bakoitza. Bale? Eta gero mendakarri dugu, menda bebai menda ikutu ere izango da. Hori da, freskotasuna emateko pixka bat. Ezberdinak era bat, aukerak bakizu, hemen azkenean beti izaten dena, zerrezeta batzuk izaten da, baina gero, ausartak izan behar gara bizitza honetan, eta gauza berriekin eta animatu probatzera eta segatik ez, hau goxu egongo da, ziur baietz orduan, beste gauza bada, ez da betiko hartzai ogi mamiak, gero jentiak identifikatzei du hori,
koipe pila bat, zerbait astuna, astuzetan izan behar. Imaginazioa utzi marri horrean egiten. Bai, hori da, eta honek zen bukatuko dut, pixka bat, pixka batekin, menda edo hor bertan daukezuen belar fresko batekin, kutu pixka bat emango dio dana, eta azkenikan limoia birrindua ere botako diot gainetikan. Honek ere zaporea, usaina, freskotasuna emango dio. Zeneko zu, plater sakon bat? Hori da, platertxo bat, eta hau, barrura, eta gure mamiak, ogi mamiak momentu batian eginda, 10 minututan nahekua. Eta oso berezia gainera. Nik hemen txeba daukat. Nire koiara. Honek bai, danatatik izan behar du, Gogoratu, zer daukan, estia bota diogu, limoia bota diogu, belar ezberdinak, ogi mamiak, bai ero, bai. Hori da. Mamia izan behar du, noski. Ben postren bat inalko zan honekin, Holan... Bai, igual, txorizoa eta irugiarra horrek kenduta, bai, ogi mami, dultziak, seguru badagoela zerbait. Norbaitek gero sartu naiz interneten. Uretan busti ordez, esnetan bustitzen duzu, mami, ogi mami batzuk egin, eta ondoren beste igual intxaurrarekin edo horrela egin ezkero, haizu, postre bat bururatuko zait. Baina gaurkoz, hauxe nire ogi mamiak. Bueno, Armitz? Aurrera. A ber, zuk esan duzu, danetik hartze zinezkoa. Baitu. Horekatua. Sagarra eta irugia... Ostra, piperrautza pikantea bota dizu. Baitu, pikanteana, esaten zenuen postrea pikantearekin, sagarra pikantearekin eta esti guztuarekin oso ona. Freixuarekin. Beste era bat egiteko, beste aukera bat, eta, animatu bat ez ere kozinatzera, animatu bertan egitera, etxean egitera, produktu bertakoarekin, eta gu, hurrengo egunean, hemen izango gara. Agur, ekipo, eta astelenean hemen izango gara, ondizan.